Euskal diasporaren ikerketan aitzindari, euskal kulturaren nazioarteko sustatzaile, komunitateen arteko zubigile, kulturaren sortzaile eta aholkulari aktibo, eta Euskal Herria mundu mailan kokatzen lagundu duen garrantzi handiko pertsona delako, 2025ko Manuel Lekona saria Gloria Totorikaguenari dagokio. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria 2025 emoteko ekitaldia ospatu dau Gernika Olomoko kulturetxean eta Gloria Totorikaguenari emoniako saria politika, zientzietan, doktore eta euskal diasporaren ikerketaren arloan nazioarteko aditu nagusietakori. Gloria, ezetu naben, ezetu ginen, 2000 urtien, ustailien beteko dire 26 urte, eta ni beragaitzik bakarri digotaz esateko berba honak eta gauze honak. Harreman hona deku, beran gurasoak Gerniketik joanekoa dire, bari Carmen gogoratzen az. Eta bueno, familiz ikusten ona etorte da eta nigaz egoten da basarri. Da ganera, eskertzeko deko publikoan, publikoki, bera etorzan boixeko puntetik neuri sari bete moteko, berazan, edo da, Pitzen Arruza Fundazioko idazkareze, eta 2022 urteko azaroan egon zan Gerniken, eta, bueno, eskerrik asko. Totorikaguenaren ibilbide akademikoa eta divulgatiboa aitortu da ekitaldian zehar, bere ikerlanak modu erabakigarrian lagundu baitu munduan zehar banatutako euskal komunidadeen ezagutzan sakontzen eta Euskadiren kulturaren eta identitatearen nazioarteko proiektzioa indartzen. Goraipatu egin nahi dut Euskadi eta diaspora gerturatzeko indozun lana, Gloria, bi norabideetan, errespetu eta zorroztasun zientifikoa uztartuz, euskal komunitate globalaren errealitatea ulertzeko gakoak eskaini dizkiguzu, gainera estereotipoetatik haratago. Kide zaituen diaspora aztertuz, Euskadiren inguruan dugun begirada aberastu duzu, dudarik gabe. Beraz, eskerrik asko. Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako presidenteak euskal kulturaren nazioarteko divulgatzaile nagusienetako txat jo dau saritua. Eta diplomazia kulturalarekin eta diasporaren azterketagaz dauen konpromisoa nabarmendu dau. Euskal identitate kolektiboaren eraikuntzan funtsezko elementua baita. Era berean, euskal etxeei buruz eta euskal komunidadeek Euskadigaz dabesan loturei buruz egindako ikerketen garrantzia azpimarratu dau. Saria jaso ondoren, Gloria Totorikaguenak azken hamarkadetan bere ikerketa proiektuetan parte hartu daben persona guztiekin partekatu dago aitortza hau. Bere hitzaldian, Boixeko Euskal Etxean izandako astapenak ekarri dauz gogora, eta ondoren, euskal diasporari eta identitateari buruzko ikerketak bultzatzeko erakunde, unibertsitate eta gobernu desberdinekin izandako lankidetza. Ikertzaileak Euskadi globala delakoaren balioa aldarrikatu dau. Hau da, hainbat herrialdetan euskal komunidades eta Euskadire lotutako pertsonez osotutako nazioarteko sarea. Era berean, komunidade global horrek ekintza kolektiborako dauen gaitasuna indartzera animatu dau. Euskadiren nazioarteko presentzia irmotzen lagunduko daben proiektu kulturalak, akademikoak eta sozialak bultzatzeko. Pero la identidad de los y las que vivimos fuera es muy densa y muy compleja. ¿De dónde somos? Miren, John, ¿de dónde somos? Pues somos del mundo vasco. Ese espacio y esa onda internacional con varias dimensiones. Hay vascos y vascas por genealogía, por geografía y por afinidad, como Marco. Todos forman parte de nuestra paradiplomacia y dan cauce a nuestras relaciones no estatales. Promovemos los valores vascos de solidaridad y justicia económica y social, tanto en nuestras redes geográficas como en nuestras redes de interés y especialización. En cada país-estado donde vivimos podemos influir en las instituciones y a través de nuestra manera de actuar, transmitir unos valores de moral, de moralidad y ética que pueden mejorar nuestros entornos y comunidades.